zatituta dagoela, zerotik eunera, eta pertsonaiak dira alfabetoko letra guztiak. Hori horrela egitea, bada, agian garai batean izan nuen obsesioaren seinale bat. Esan nahi dut, bueno, neure burua hartu dut eta liburuan sartu dut, beste pertsonaia bat sortuz, idazlea pertsonai bilakatu dut, izan ere, bueno, hemen uste dut ez dela inor libratzen eromen azari garela. Eta, bueno, hori, ba hori badala tik punto bat, ez da, badela, egun liburua egun pasartetan zatitzearena edo alfabetiko letra guztiak erabiltzearena, bueno, ez da, detaile bat, ez da duzei dena. Beste uste ezaugarri bat,